Atletikek oso lantzaio laburra egindu, ordu erdi eskasekoa. Haizeak gogor jo du lezaman eta zurigorriak denbora gutxi ibili dira kanpoko zelaietan, korrika gehien bat. 16 jokalarik jardun dute. Muniain, Espainiako 21 urte zazpikoen selekzioarekin arituko da eta Laporte Frantziarekin. Iñigo Perez gutxika bizkortzen ari da. 8 hilabete egin ditu min hartuta. Denboraldia amaitu aurretik taldera itzuli nahiko luke. Erdilariak ez dakiz zer gertatzen zaion Atletiki. Ia zagian uste kabia eman genuen jokatzeko erarekin, partidui aurre egiteko jarrerarekin, presioarekin, baloi ateratzeko moduarekin. Eta horten, denok dakigu, egungo teknologia eta bideoak direla eta, ba, neurria hartu digutela.